Ahalegin betean. Orain arte lasterketan eta protagonisten artean ikusi diren diferentziarik handienak maila hauetan ari gara ikusten. Junior gizonezkoetan eta elite mailako emakumezkoetan. Kadete mailakoa askoz ere estuagoa izan da, bereziki lehendabiziko itzulietan. Gero bereizi dira pixka bat, baina zenbaitunetan tropeltxoetan seikoteka banatuta ikusi ditugu txirrendulariak. Orain ez, orain Olatz Odriozola buru, indartxu eta sendo, alde onarekin, eta egoera berberean da Odei Muñoz. 4-5 minutu barru, hemen helmugan, eta gauzak asko okertzen ezpazaizkie, txapeldun izango diren bi neskamutilak. Seguraski gainera, Odei Muñoz bera gertuko da lehen da bizi, aurreko itzulian, beranduago abiatu diren arren, Olatz Odriozolaren atzetik gain gainean baitzen Odei Muñoz, eta bere ritmo bizia kontutan hartuta, seguraski Olatz Odriozola harrapatu eta pasa, Ormaiztegiko zakurrarena egina izango da honezkero, Luiandoko txirrendularia. Odei Muñoz, Luiandon izan zirela, eta Luiandon badirela ari da erakusten Euskal Herriko txapelketa hau. Basualdo, hangoa izan zen, Amurrion jokatuko da urtarrilaren 7an, haren omenezko lasterketa. Eta egun bat geroago, Ormaiztegiko 51. ziklokros proba. Gipuzkoako txapelketa izango da. Rafa Gonzálezi omenaldia. Eta berrespenik ez daukagu, baina bertako semeren bat. Gorka ezpada Jon ezpada Gorka. Gorka ez dirudi. Aurten ez da ziklokrosa egiten ari. Ez berak nahiko ez lukelako, baina norberaren nahi ez da askotan nahikoa izaten, eta Gorka Izagirre aurten ziklokrosen ikusteko zorterik ez da izan. Bai ordea Jon Izagirre. Gero titulua defendatzen izango da 12 eta 4 denetan hasiko den lasterketan. Pikin bat atzeratu eginda, egitaragua estu zegoen eta junior mailako lasterketa uzertxo baita atzeratuta abiatu denez, eliteena 23 urtez azpikoena eta master 30-arrena urare atzeratu. 12 eta 4 denetan jarriko da abian. Hemen helmugan jendea prest, txapeldunak noiz agertuko. Odei Muñoz eta Olatz Odriozola izango dira txapeldunak. Aurreko itzuliko legea betetzen baldin bada behintzat. Orain helmugetik pasatzen ari diren hauei guztiei, beste itzuli bat falta zaie, beste 3000 metro. 9 minutu inguruko lana beraz, itzulirik azkarrena, lehendabizikoa izan da. Taldetxo batek egin duena, 8 minutu eta 5 segundutan. Hori izan da, orain arte jokatu diren proba guztietan izan den itzulirik azkarrena. 8 minutu eta 5 segundo. Bataz besteko abiedura 23 kilometrotik gorakoa izan delarik. Favorito nagusietako bat gailendu daiteke. Odei Muñoz aurten Xatiban eta Alcobendasen nazioarteko probak irabazitako gizona da. Eta Euskal Herrian, Euskal Herriko egutegian hau izango luke lehendabiziko garaipena. Baina ez garaipen makala, titulua emango liokena. Euskal Herriko txapeldun izango da, juniorretan bere lehen urtean, 16 urte baino ez ditu Luiandoko mutikoak. Sasoi betean ailegatu da demoraldiko zati honetara, azkeneko probetan, azkeneko hilabetean, 2 garaipen eta 3 aldiz izan da 2. mailari goreneko lasterketetan. Aurkariak atzerritarrak ere izan dituen probetan hain justu ere Odei Muñoz. Beraz, beste urrats bat izan lezake, otsailaren 4 eta 5 Oger Heiden Herberetan jokatuko den munduko txapelketan parte hartzeko. Eta hortxe da, barrutian azkeneko metroak eginez, belazean eskuin eta ezker, antolakuntzak, Oriako txirrindulari elkargoak,
atondu duen taberna inguru horretan gerturatzen ari da Odei Muñoz. Eta aurki izango da, hemen helmuga puntu honetan, egindako esfortzua ospatu nahirik, eta hementxe da, zuzengunean sartuta, jendearen txaloz harta. Eta animoak entzunez, hementxe da garaipena ospatuz, Odei Muñoz, Euskal Herriko txapeldun junior mailan. Garaipen bikaina erdietsi du, eta ikusten denez, aldea zuloa haundituta gainera. Ez da ez urduritu favorito izateagatik, eta hortxe bere garaipena. Eta bigarren Asier Beraza, aurreko itzulietan bezala, bigarren postuari eutsi egin dio. Eta hemen da, hirugarren postuan Gorka Korres. Bikaina lasterketari eman dion amaiera. Atzetik aurrerako proba egin du erabat Gorka Korresek, Gari Ugarte bera aurreratu du. Eta ale eginduko gara, gero zehazten zer gertatu zaion Gorka Korresi, baina izan du goraberaren bat, lehendabiziko itzulien aurreko taldetxoan, eta handik aurrera arazo ez betere ikusi dugu, 10 barruan ere izateko arazoekin, baina azkenean bere maila erakutsi eta podiunean amaitu du Gasteiztarrak. Honen bestez, junior mailako titulua Odei Muñozentzat, bigarren Asier Beraza, eta hirugarren Gorka Korres. Eta hemen da Olatz Odriozola, zorionak Olatz! Haze garaipena! 39 urteko urnietarra, askoren eredu inolako zalantzarik gabe, adinen aurrera joanagatik, zenolako kemena eta adorea erakutsi duen, ez soilik lasterketa honetan, baizik eta sasoi puntu hori lortzeko behar den entrenamentu eta ahaleginetan. Horretan segurazki ez dio kalterik egin, berak bere buruari emandako ezaugarri batek, egoskorra dela eta txirrendularitzan goi mailan ibiltzeko, ezinbestean egoskorra izan behar, izaten diren arazoak, oztopoak, trabak eta bestelakoak gainditzeko. Eta horretan, erakutsi du bai, oso gutxik bezalako maila Olatz Odriozolak. Gurpildun aulki batean ere egon behar izan zuen istripu bat tarteko, baina amore eman gabe bere buruari jarritako helburuak betez, hortxe titulua berarentzat, Odriozola azken urteetan izan den emakumerik onenetarikoa, bigarren postuan helmugaratu da orantxe, Zaloa Trebilla berarentzat horren bestez bigarren postua, eta ikusiko dugu hirugarren postua zertan gelditzen den aurreko itzulian, Ainara Elbusto eta Paula Suarez elkarren gainean ziren, baina Ainara Elbusto justu xamar bezala ikusi dugu azken itzuli hauetan. Bera izan da bizien irten dena, baina gero ezin izan dio bere pedalkolpeari eutsi eta pixkanaka postu batzuk galdu egin ditu Ainara Elbustok. Paula Suarez azkenean, Paula Suarez hirugarren postuan. Oraintxe helmugaratu da, asperen eginaz, pilatu duen nekearen oso, keinu adierazgarria. Laugarren azkenean Paula Suarez. Ainara Elbustok eutsi egin dio, hirugarren postuari. Eutsi egin dio, haze sufrimentua, eta haze poza ematen duen, lehen ere esan dizuegu, gaur hemen parte hartze oparoa ikustea bakarrik ez, garai batean ziklokrosean handienak izan zirenak ere ikusteak. Iñaki Maiora ikusi dugu oraintxe bertan hemen. Lehen Txente Garzia, Joseba Beloki, Jose Ramon Izagirre, eta Iñaki Maioraren bisita ere badu Tolosako Euskal Herriko txapelketa honek. Ormaiztegik eta Euskal Herriak eman duen handietako bat, hainbat titulu lortu zituen, eta junior mailako lehendabiziko txirrendulari ere badugu, Naia Aranak irabazi du.
Eta kasu honetan esan beharko da, iragarpena goiti bera bete direla, Ortuellan, Lezaman, Ametzagan eta Urdiainen ere, gailendua baitzen Naia Arana. Horren bestez, Naia Aranarentzat titulua junior mailan, Naia de Miguel zen barkatu, Naia de Miguel zen, Ortuellan, Lezaman, Ametzagan eta Urdiainen irabazitakoa, gaurkoan Naia Aranak eraman du. Beraz, lehendabiziko bi postuak txirrindulari hoientzat. Naia Arana, Seguros Bilbao Miribilakoa, lehendabiziko postuan eta horren beste junior mailako Euskal Herriko txapeldun. Naia de Miguel eta hirugarren Valeria Mouro. Beraz, erabakita daude, podiunak eta tituluak junior mailako gizonezkoetan, emakumezkoetan eta elite eta 23 urtez azpiko emakumezkoetan ere. Odei Muñoz, Olatz Odriozola eta Naia Arana dira Euskal Herriko txapeldun berriak. Eta bageunden lehen aipatu dizuegu, orain jakin dugu, Gorka Korresek zulatua izan duela. Gorka Korresek zulatua izan du lasterketa buruan zenean, eta bizikleta aldatzeak eta zulautako gurpilarekin ibiltzeak dakarren atzerapena pilatu, 10. atzeraino ibili da, baina amore eman gabe, adoretxu eutsi dio, eta azkenean 3. postuan amaitu du garaipenerako Odei Muñoz, azkenean garaile izan den txirrindulariarekin batera, favorito nagusietako zen gizonak. Gorka Korresek. Gauzak asko aldatze ez badira, behar bada, Gorka Korres eta Odei Muñoz, Gerjeiden herberetan, izango dira munduko txapelketan, otsailaren 4 eta 5. Oraindik ordea, Euskal Herriko denboraldia dago, amaitu beharra. 18 proba guztira, gaurkoa jokatu eta gero beste 3 geldituko dira. Amurriokoa, Ormaiztegikoa eta Berakoa. Amurrion urtarrilak 7 izango da, Josemari Basualdoren omenez. Ormaiztegin urtarrilak 8 eta beste txirrendularia handi baten omenez. Rafa Gonzálezi egingo zaio bertan omenaldia. Urare Espainiako txapeldun izan zen, Rafa González, eta gero azkeneko errematea Berako lasterketak Nafarroan jarriko dio urtarrilak 14. Ondoren esan bezala munduko txapelketak Gerjeiden herberetan otsailak 4 eta 5. Goizeko 9 hasi dira jokatzen lasterketak, 12 jo dute, 3 proba jokatu dira, orain nagusia falta da elite eta 23 urtez azpikoen titulua erabakiko duen lasterketa. Eta haiekin batera, master mailako 30 urtezko txirrendulariak ere, 30 urtetik gorakoak izango dira. Gogoan izan, partaidetza bikaina dela elite mailan. Favorito nagusietako bat, Aitor Hernandez, 6 aldiz irabazi du Euskal Herriko txapelketa. Aurten 5 garaipen erakusten ditu bere palmaresak. Jon Izagirre, tituluaren defensan, Kofidis-taldeko Ormaiztegiarra. Jonathan Lastra, iaz, Izagirretarrak estu hartu zituen Bilbotarra. Kaja Ruralekin hau izango du bere azken lasterketa. Bihartik aurrera, urtarrilaren 1 aurrera, Kofidi taldean izango baita Bizkaitarra. Unai Iribar, 23 urteko Ibarrako Euskadi Fundazioko txirrendulariare bertan izango da. Iñaki Murua, Altzoarra, 22 urteko Laboral Kutxako afizionatua. Pello Goikotxea, 30 urteko Euskaltela Euskadi taldeko Ermuarra. Gorka Sorarrain, 26 urteko Tolosarra. Ez da oso ohikoa izaten txirrendulari hauek barrutietan ikustea, gaur xarma berezi hori izango du 12 eta 4 hasiko den lasterketak. Jakizue gainera, orain arte arazo tekniko batzuk tarteko, berez streamingen emateko probak zirela aurrekoak ere, baina arazoak tarteko ezin izan du antolakuntzak hori ziurtatu, orain bai, proba nagusia, 12 eta 4 aurka hasiko den lasterketa, eta bertan, 60 parte hartzaile izango dira, streaming bitartez ere jarraitu ahal izango duzue. Beraz,
12:04 txirrendulariak gune batetik hasiko dira prestatzen, presta gaitezen geu ere, Euskal Herriko txapelketak izango duen lasterketa nagusiaz gozatzeko.
No os apoyéis, por favor, que se me mueve todo, se mueve la cámara. Es que recasco. Sí, ya, pero... Ah, con más de lado. Es el vale, eso es. Y un pavo te lo habla, ¿no? Y debe ser todo, pues eso, que aunque no sepas inglés... Sí, el interno. Aurki, berala jarriko dabian, proba nagusia, elitena eta 23 urte zazpikoena hortxe dira irteragunean, nazioarteko txirrindularitza elkargoaren sailkapenen arabera euren kokapena, aurrena hori bai, master 30 mailako txirrindulariak abiatuko dira. Hauek 30 minutu inguruko lana osatu beharko dute, gero ordu betera, gerturatuko dira proba nagusiko txirrindularien lanak, elite eta 23 urte zazpikoenak. Master 30etan, garai batean, junior mailan eta oso maila honean ibilitako hainbat txirrindulari ere abiatuko dira, beste oinatz mundu arte, Erlan Zuri arte, txirrindulari horiek, euren gaztaroan, 16-17 urte zituztenen ere ziklokorsean ibilitako gizonak dira eta une batetik bestera abiatuko dira Master 30 mailako txirrindulari hauek. Minutu bat lehenago abiatuko dira. Denak ez nahasteko, denak nahasien hori bai, 60 parte hartzaile izango dira. Hor daude denak ere, eta 40 minutuko eginkizuna izango dute. Antolakuntzako kideak apartatzen ari dira irtera gune horretatik. Eta hor dira txirrindulari guztiak prest, irteran. Aurrena aterako dira. Aurrena elite eta 23 urte zazpikoak. Haien atzetik aterako dira masterrak. Horretan oker geunden, minutu batera. Aldez aurretik bestera ulertuta geunden, aurrena masterrak abiatuko zirela, baina ez. Proba nagusiko protagonistak. Elite eta 23 urte zazpiko mailako gizonak aterako dira. Gogoan izan, Aitor Hernandez dela aurten garaipen gehien lortu duen txirrindularia. Hortxe dago,
errepideren erdi-erdian. Ermuko txirrendularia. 45 bat lagun, irteragunean prest. Legazpin, Abadiñon, Urdiainen, irabazi du Euskal Egutariari dagokionez Aitor Hernandezek. Bilarkaion eta Medina de Pomarren ere bai. Eta Euskal Herriko txapelketari dagokionez 6 titulu ditu, garai batean, eta hori jendeak ahaztu izango du, baina Aitor Hernandez, Turrean, Giroan, eta Espainiako bueltan birritan parte hartutako txirrendularia da. Maila honean ibili zen errepidean Aitor Hernandez. Jon Izagirre ere hor da, tropel horretan. Euskal Herriko txapelketaren titulua defendatuko du Jon Izagirrek. Turrean, Giroan eta Espainiako bueltan garaipena lortu duen gutxietako bada. Txirrendularitzaren historia luzean 100 lagun inguru dira hori erdietsi dutenak. Eta besteak beste badakizu Euskal Herriko itzulia, bertako 2 etapa garaipen, Erromandian, Suitzan, hainbat garaipen lortutako gizona Jon Izagirre. Gaur du denboraldiko lehendabiziko lasterketa. Hor ikusten dugu Jonathan Lastra ere, Kaja Ruralekin azkeneko lasterketa du bilbotarrak. Garai batean ziklokrosean ibilitakoa. 2009an kadeetan Espainiako txapeldun izan zen Jonathan Lastra. Pello Goikotxea, Unai Iribar, Iñaki Murua, Gorka Sorarrain eta bar luze bat. Espezialistak ere bai nola ez. Asier Arregi izan zen Iruñean garaile. Eta urare podiumaren leian ibiltzeko gogoz gerturatu da Tolosara. Pablo Arzuagaren bigarren memorial honetara. Gero eta tensio gehiago konzentratuta, hankak prest, epaileek aginduan noiz emango, eta abiatu da proba nagusia. Hemen dira elite eta 23 urte azpiko txirrendulariak sprint bete-betean, abiadura bortitza. Hortxe, lehendabiziko postuan, Diego Ruiz de Arkaute, lehendabiziko pedalkadetan, metro batzuk hartuta, errepidean ezkerretara hartu dute. Bihurgune ezkerretara oraindik ere, errepidean dira txirrendulariak. Berriro ezkerretara beste bihurgune bat, lehendabiziko metro hauek oso azkarrak dira. Oso gainera azkarrak. Eta gero moteldu eta zailduko zaie. Ibilbidea, behin barrutira, belazteira sartzen direnean. Hori bai, azken egun hauetan izan den Egoaize bortitzak belazeare lehortu egin du, eta aurreko lasterketetan ez aparteko lokatzik sortu, eta horren beste zibilera zertxo bait gozoagoa izango dute txirrendulariek. Diego Ruiz de Arkaute, lehendabiziko postuan oraindik ere. Aurten Ametzagan 3. postuan sailkatu zen Kaja Rural taldeko txirrendulari hau, eta Kaja Rural taldeko gizonak bizi abiatu dira. Jonathan Lastra 2. postuan, eta Jonathan Lastra berari da gainera orain burua hartzen. 3. postuan Pello Goikotxea, Euskaltel Euskadi taldeko txirrendularia. Pello Goikotxea 30 urteko ermuarra, Urdiainen 3. postuan izan zen. Eta abiatze honetan ikusi dugu Aitor Hernandez, txirrendulari veteranoa, behar bada zertxo bait motelago, 4. postu inguru mari horretan doa. Aitor Hernandezek 40 urte ditu, eta urtarrilean, beteko ditu urtarrilaren 24an 41. Irudi zoragarriak ari gara ikusten. Metro batzuk hartuta orain Iurreamendiko egoitzara gerturatzen ari dira. Lokaz pixka bat badago, baina ez dirudi asko itxasten denik, barruti azkarra. 3000 metro pasatxo dituen hau, gogoan izan, itzulirik azkarrena junior mailako txirrendulariek egin dutela, 8 minutu eta 5 segundutan egin dute itzulia, lehendabiziko itzulia injustu ere, Gorka Korres eta gero titulua lortu duen Odei Muñozek, ikusiko dugu profesionalek zenbatean osatzen duten. Aitor Hernandez pixkanaka Iurreamendiko gain horretan, lasterketa burura gerturatzen ari da, sufritzen hori bai, 4. postuan. Aurretik ditu Diego Ruiz de Arkaute, Jonathan Lastra eta Pello Goikotxea. Errepideko beste profesionalen berririk ez da oraindik lehendabiziko postuetan, Iurreamendiko atarian dauden batza ingurumari horretan, Jonathan Lastra, goiti bera abiatuta, abiadura bizian, Diego Ruiz de Arkaute 2., Pello Goikotxe 3., 4. postuan da
Aitor Hernandez. Garaipenerako favorito nagusietako bat. Zazpigarren titulua izango luke Aitor Hernandezek gaur hemen Tolosan garaipena lortuko balu. Giro bikainarekin, barruti azkarra eta zoragarria Jonathan Lastra haze maila ematen ari den. Lehen urtean, Ibaguanen jokatu zen Euskal Herriko txapelketa eta orduan ere ustekabekoa emateko zorian izan zen Jonathan Lastra. Oso estu hartu zituen Izagirretarrak. Gorka eta Jon Izagirre. Azkenean Jon Izagirre erdietsi zuen garaipena eta aurrez Gorka Izagirre lortutako tituluari jarraipena eman zion Izagirretarren familiak, baina Jonathan Lastrak sekulako lanak eman zizkien Ormaiztegiko bi txirrindulariei. Bihartik aurrera gainera gogoan izan, Jon Izagirre eta Jonathan Lastra taldekide izango direla Kofidi taldean. Jon Izagirre kontratua berritu egin zuen eta Kajarrual taldea utzi eta Uolturrean izango da. Bihartik aurrera Jonathan Lastra bilbotarra. Errepidean ere ez dira asko izaten, garaipenen bat lortutako txirrendulariak, Arrabidako klasiko irabazi zuen errepidean Jonathan Lastra bilbotarrak. Maila ona ematen duen eta maila erregularra ematen duen txirrendularia da, oraintxe bertan Euskal Herriko txapelketan, lehendabiziko postuan doan bilbotarra. Eutsi egiten dio, Pello Goikotxe ere sufritzen ari da, bere gurpiletik ez du askorik alderatu nahi. 30 urteko ermuarrak, Pello Goikotxe urdiainen 3. postuan sailkatu zen, bikain biak ere, errepidean maila ona duten txirrendulariak eta gaztetan ziklokosa egindakoak ari dira nabarmentzen lehendabiziko itzuli honetan. 3. postuan da oraintxe bertan, Aitor Hernandez. Leku bihurgunetsuan murgilduta orain, eskubira ezpata ezkerrera. Atzetik aurrerako bide egiten Jon Izagirre ere hortxe ikusi dugu. Txirrendulari dieselagoa, lehendabiziko lasterketa du, hori guztia antzeman behar du. Jon Izagirrek, gogoan izan, junior mailan, Jon Izagirre munduko txapelketa korritutakoa dela, Zedanen, Herberetan, jokatu zen 2006. urtean, han izan zen munduko txapelketan, gero errepidean, hainbat eta hainbat lorpen azpimarragarri erdietxitako Jon Izagirre, besteak beste Turrean, Giroan eta Espainiako bueltan, etapa garaipena. Batzetik aurrera egiten ari da, Jon Izagirre, Kofidi taldeko txirrendularia. Aurreko urtetan bi anaiak, Gorka eta Jon, Jose Ramon Izagirre handiaren semeak ikusi izan ditugu leian. Gorka Izagirrek aurten ez du ziklokrosean parte hartuko. Berak nahi zuen, baina norberaren nahiak ez du beti taldeak dituen egitasmoekin bat egiten eta arrazoi bat edo beste atarteko Gorka Izagirre aurten neguko prestaketan errepidean dabil murgilduta eta gaur ere uste dut Alex Aranburu eta beste batzuekin iraupen luzeko lana errestentzia lantzeko entramentu egin duela, baina bere asmoa zen hemen Tolosako barruti honetara gerturatzea, ziklokros giroa gozatu eta anaia animatzeko, seguraski, eta hemen inguruan baldin bada, inbidia egingo zitzaion, bera ere lokatzalea baita, gura ere munduko txapelketetan, besteak beste Ponxaton hartu zuen parte junior mailako txirrendulari zela, Gorka Izagirrek. Aurreneko itzulia osatzear dira, jendetza ikusten da barrutian, eta haze poza sentituko duten txirrendulariek, eta haze poza antolakuntzak berak ere, egindako lanak fruitu hau eman duela ikusita. Eta jendea non pilatu den aztertu ezkero, antolakuntzari aholkutxo bat, urren urtean tabernagune bakarra ez, 4 edo 5 antolatzen baldin badituzte, eta gaur bakar horretan dagoen jendea pilatzen baldin bada, behar bada Belgika aldean eta jokatzen den jendetza ikus genezake Tolosako ziklokros honetan ore. Hemen dira txirrendularia Jonathan Lastra, haze ziztua daraman, 8 itzuli, beste 8 itzuli, 2. postuan Pello Goikotxea, beste 7 barkatu, guztira 8 osatu beharko dituzte, Aitor Hernandez 4. postuan ikusi dugu, Inigo Gomez,
Gazte mailatan oso ondo ibilitako txirrindularia, hor da lehendabiziko postuetan, hor Jon Izagirre ere, bera ere ziztu betean, errepidea harrapatzen duenean, errepidean dituen bertuteak erakutsi nahirik, gero bihurgunetan behar bada teknika ordaindu egingo du, eta hori ere ziklokosean garrantzitsua da. Eskuin eta ezker, bizikleta azkar giratu behar den garaian behar bada da, geixiago, baina amorrazioz pedalkatzen ikusten dugu. Jon Izagirre berriro errepidera atera denean, bere bizikletari abiedura eman nahirik. Banakako lerroan denak ere bizi, ahalegin betean, txirrindulariak zoragarria da. Zoragarria 60 lagunez osautako tropela modu honetan ikustea, eta jendeak ere lasterketari horrelako erantzuen eman izana. Jonathan Lastra bizi-bizi, Pello Goikotxearekiko zulua hunditu nahirik, berriro barrutian sartuta, errepidea utzita. Garapen luzea sartu eta pedalkolpe sendoarekin, zati azkarra, indarra behar den lekua, eta hor, abiedura bizian doa bilbotarra. Master mailako txirrindulariek, orotara 5 itzuli osatu beharko dituzte, beste 4 horren bestez. Lehen da biziko eman dute, beste 4 itzuli, Master 30 mailako txirrindularientzat. Jonathan Lastra zulua hunditzen ari da. Pello Goikotxearen gurpilean sartu da Inigo Gomez, eta Aitor Hernandez ere gainean dute. Gaurko honetan titulua nahi du Jonathan Lastrak. Ia Zibaguenen Araban jokatu zen Euskal Herriko txapelketan lana beltz egin behar izan zuten Gorkak eta Jon Izagirrek Jonathan Lastra menderatzeko, eta urten ere, ia bat ere prestaketarik egin ezarren, hazen maila ematen ari den oraintxe bertan, lehendabiziko itzuli eta bigarrenaren hasiera honetan, txirrindulari bilbotarra. Jon Izagirre ere asko aurreratu da. Jon Izagirre aurki Aitor Hernandezen taldetxoa harrapatzeko moduan izan daiteke. Hor atzeratuta ikusten ditugu, atzerasiago behintzat, Unai Iribar ere pixkanak aurrera egiten ikusi dugu, eta gogoan izan, Iñaki Murua, 22 urteko altzotarra, eta Gorka Sorarrain, 26 urteko tolosarra. Aurten, bizikleta hartu duen lehendabiziko aldia izanagatik, afizinatuetan Gernikan eta Berrietuan irabazi. Alsasun 3. Friuliko giroan Italian 2. etapan 4. postuan sailkatu zela. Iturmendin 5. Euskadiko txapelketan 7, Lazkaon eta Ataunen 8. eta Beasainen 9. sailkatu zen Gorka Sorarrain. Eta batedaki hurrengo urtean, behar bada profesionaletan ez zote den arituko, erro batzuk behintzat, alkizakoa ditun, 26 urteko txirrindulariak. Jonathan Lastra jarraitzen du lehendabiziko postuan. Gorputze eta arima pedalkatzen ari da bilbotarra. Gerria sartu behar denean ere, indarra egiteko gerria sartzen du. Gorputzari kolpeak ematen dizkio, orain behera doa. Zela utzi eta zutik jarrita, teknika honez bihurgune luzeak hartuz. Jurriamendiko Tolosaldeko esan dezagun, bizkarrean behera eta berriro gora. Desnibel metatua, itzuli bakoitzean 100 metrokoa da. Oso zirkuitu polita. Azkarra, errepideko txirrindulariak ere hainbestean moldatzeko modukoa, eta espezialistek euren bertuteak erakusteko aproposa. Begiratuarekin ikusi du non diren bere aurkariak, eta ikusi du zuloa haunditzen ari dela. Zuloa haunditzen ari da, berriro errepidean atera, eta Jurriamendin gora, erritmoa bat ere jetxi gabe. Txundigarria Jonathan Lastra ematen ari den maila. Espezialistak oraindik ez zaizkio gerturatu ere egin. Eta are gehiago, aldentzen ari da. Bere nagustasuna areagotzen. Hastapena baino ez da, baina gaur ez dago, Jonathan Lastra lehendabiziko 2 itzuli hauetan geldituko duen inor. Aurkariak hori bai, Amore eman gabe, 2. postuan hor da Jon Gomez. Haren gurpilean Aitor Hernandez, 2. eta 3.
Pello Goikotxea pixka bat atzeratu eginda, baina hortxe jarraitzen du 4. postuan, Diego Ruiz de Arkaute 5. eta 6. postuan da Jon Izagirre. Ormaiztegiarra atzetik aurrerako lasterketa egiten, abiatzeko garaian ez du beste batzuk bezain postu honik izan, lasterketarik korritu ezean uziko punturik pilatzen lanik ez da izaten, eta berez oso azkarra ere, erritmo aldaketa bortitza duen txirrindularia ez da, eta atzeratuta abiatuagatik, bere erresistentzia, bere eskarmentua, bere jakituria jarri ditu orain lanean, eta pixkanaka aurreratzen ari da Kofidi taldeko gipuzkoarra. Jurremendik gainean dira. Aurreneko 3 postuetan ez da aldaketarik. Orain hori bai aldaketa, 4. posturaino aurreratu dela Jon Izagirre. 10 atzera, lehendabiziko itzulian, 4. posturaino aurreratu da. 2. amaitzea ardelarik. Jurremendetik beruntzako bidean Jonathan Lastra. Animatu txirrendulariak, animatu zaleago eskuinezker. Barrutien markauta dagoen inguru horretan zoragarria da ze jende emana dagoen, eta animatu txirrendulariak eskertuko dute eta euren ahalegina. Aldapan bera orain, kontuz, zorua oso irristakorra ez, nahiko gogorra dago eta neurria egoki hartzen diote, baina lehen ikusi ditugu. Gazte mailako txirrendulari bat baino gehiago zilipurdika ibili direla, euren bizikletaren orekari eutsi ezin da. Profesionalak, elite eta 23 urte zazpikoak lehen maila horietatik pasata jakituria gehiago izaten dute, gurpile behar duten presioa ere ondo kalkulatua, oso gutxi izaten da, bide batez esan da, eta horren bestez akats tekniko gutxiago egiten dute, eta hori antzematen da. Antzematen da eskermentua. 2. itzuli amaitzear, Jonathan Lastra, hemen da Jonathan Lastra, 2. itzuli amaitzear, eta ziztu batean, mi ateratzen du, nekatua doala eginaz, baina nekeak gozagarriak dira lehendabiziko postu denean. Hor Jon Gomez, 2. postuan, gero eta gertuago, Aitor Hernandez eta ikeragarri gerturatu da Jon Izagirre. Orain 5. postuan da Pello Goikotxea, Diego Ruiz de Arkaute 6. Hoiese dira lehendabiziko postuetan finkatutakoak, eta lasterketa bikaina, azken batean esperotakoa egiten ari da Jon Izagirre, Kofidi taldeko txirrendularia. Jonathan Lastra hemen eginduen keinuagati behintzat bete xamartzikoa ematen zuen. Unai Iribar, Euskaltel Euskadi taldeko txirrendularia pasatu da oraintxe helmugatik. Errepidean azkar, barrutira sartutakoan komeria gehiago antzematen zaio hoiei bihurguneak hartzerakoan, baina maila zoragarri ematen 22 urteko Ibarrako semea. Buruari eusten oraindik Jonathan Lastra. Atzetik mehatxua datorkio, oraindik ez du bere garondoan somatzen Jon Gomezen auspo berorik, baina zertxo bai gerturatu egin zaio, eta une batzuetan atzera begiratzen du gainera erreferentzia bila txirrendulari bilbotarrak. Jurremendiko muinoaren ezkerraldeko magalari eutxi eta pixkanaka gora eta bera. Zeharka, igoera bortitzegi egin gabe, antolakuntzak bikaina asko prestatutako 3.100 metroko barruti zoragarri honetan. Beti begi bistan du Jon Gomezek. Jon Gomezek gainera gurpiletik atera egin du Aitor Hernandez. Aurreko itzulian biak elkarrekin gainean izan dira. Baina Aitor Hernandezek nonbait bete alditxoa, eta orain Jon Gomezek gurpiletik atera egin du. Gerturatzen ari zaio Jon Gomez, Jonathan Lastrari. Hirugarren postuan Aitor Hernandez, laugarren da orain, Jon Izagirre gero eta gertuago.
Aurrez gogoan izan, ze txapelketa jokatu diren, goizian aurrenekoa, Master 40an, Oskar González txipi Legazpiarrak irabazi du. Xaber Mendiara zean daunena 50 urtetik gorakoetan. Iker Kolmenero kadetetan eta Naia Garzia kadete mailako emakumezkoetan. Olatz Odriozolak iragarpenak beteta irabazi du emakumezkoen elite mailakoa. Juniorretan Naia Arana izan daunena eta junior gizonezkoetan Odei Muñoz. Hoiek dira, erabakita dauden txapelak. Oraindik ordea, hemen elite eta 23 urte zazpikoena eta 30 urteko masterrena da. 3. posturaino aurreratu da Jon Izagirre. Oraintxe aurreratu du Aitor Hernandez Ermuarra. Beraz bere esfortzuari neurria egoki hartuta, atzetik aurrera bikain Jon Izagirre. Eta diferentziak ez dira haundiak. Oraindik dana dago hemen erabakitzeke. Oraindik lana handia dago. 8 itzuli osatu beharko dituzte, hau 3. baino ez dute. Beraz atera kontuak oraindik nolako gora berak izan ditzazkeen lasterketak. Esfortzuari neurria egoki hartzen ez bazaio, bete-beteko lan honetan edo zeinunetan egin baiteiteke potx. Eta atzekoak gerturatu, indartu aurrekoa ibilera neketsuerekin doala ohartutakoan. Jonathan Lastra oraindik lehendabiziko postuan, 2. postuan Jon Gomez gainean eta 3. Jon Izagirre, 4. da orain Aitor Hernandez. Ahalegin betean zoragarria da teknikoki nola gerriarekin ere indarra egiten duen Jonathan Lastrak. Esfortzu betean ari da bilbotarra. Buruari eutsi egin nahi dio, ez du amore eman nahi. Begiratzen duen une oro, gero eta gertuago dauka Jon Gomez. Eta Jon Gomez ere maila bikaina ematen, aurtengo denboraldi honetan Euskal Herriko egutegiari begiratu ezkero, Abadiñon lortutako 2. postua du, aurten lortu duen posturik onena. Beraz, neurri batean gaur, seguraski denboraldiko lasterketarik onena burutzen ari da Jon Gomez. Lehen junior eta kadetetan oso maila honean ibilitako txirrendularia da Jon Gomez. Gero eta gertuago Jon Izagirre eta Jon Izagirreren itzaletik atera nahi ezik dabil Aitor Hernandez. Aurten ere Euskal Herriko txapelketan seguraski berak nahiko lukeena baino kontrario estuagoak harrapatu ditu 40 urteko Ermuarrak. Azken urte hauetan errepideko denboraldia prestatzeko ziklokosa baliatu dute Izagirretarrek. 2019an Gorka Izagirre izan zen Euskal Herriko txapeldun. Iaz berriz Jon Izagirre bere anaia gazteagoak erdietsi zuen hori. Eta Aitor Hernandezek 6 titulu dituen arren, azken urte hauetan eskutsik aldegin behar izan du Euskal Herriko txapelketatik. Eta urten ere, ataka estuan hartu dute errepideko espezialistek eta Jon Gomez bera bezala negu osoan ziklokosean ibiltzen den bizkaitarrak. Jon Gomez ikeragarri gerturatu zaio Jonathan Lastrari. Elde txikixago, handixago bat dauka Jon Izagirrerekiko, baina gainean dira denak, eta dena dago erabakitzeke oraindik Euskal Herriko txapelketa honetan Pablo Arzuagaren 2. oroimenezkoan. Goiteperako bidea hartu dute, Jurreamendiko egoitzatik beherako bideari helduta, jende asko dago hor pilatuta, egin txalo jendea, egin txalo zaleok, txirrindulariek eskertuko dute eta egin oiu eta jo eskuzartak, 3. postuan Jon Izagirre, 4. Aitor Hernandez, une batetik bestera 3. itzuliare osatuko dute, 4. abiatuko dute, eta beste 5 faltako zaizkie. Guztira esan bezala 8. Hori da, epaileek lehendabiziko itzulian hartutako denbora hartu eta gero ebatzi dutena. Harrapatu du, oraintxe harrapatu du eta eskuin oinarekin arazoren badu gainera Jonathan Lastrak, eskuin onari begiratzen dio, jetxe egin behar izan du, matxura izan du, goitiperako bidea matxura izan du Jonathan Lastrak, Ajarru altaldeko txirrendulariak, eta orain buruan Jon Gomez,
Bera bakarrik gainera, lastima, bigarren postuan Jon Izagirre, Jonathan Lastra hor, matxuraren bat izan du, oinarekin arazoak izan ditu, pedalari begira 2 edo 3 alditan ikusi dugu eta azkenean bizikletatik jaitsi egin behar izan du. Hementxe, helmugako zuzengunean, une batetik bestera, Jon Gomez, lehen da biziko postuan, eta indartxu orain atzetik aurrerako lasterketa eginez berare. Hor da, Karabana Serandioko txirrindulari eta hemen Jon Izagirre. Jon Izagirre orain honetan ere lasterketa buruarekin bat egiteko zorian izan daiteke. Aldea txikitzen ari da, Kofidi taldeko txirrindulariaren begiratua oso konzentratua. Ez da bilau, hemen txantxa kontuetan naiz eta denboraldiko lehen da biziko lasterketa izan, iaz bezalaxe titulua nahi du Jon Izagirrek, eta edozeini lanak emateko prest dagoela erakutsi nahirik etorri da Tolosako Euskal Herriko txapelketa honetara. Zoragarria, erakusten ari den profesionaltasuna, eredugarria bere jokabidea. Helmugatik, Diego Ruiz Darkauteren atzetik, Pello Goikotxea pasada orantxe, Euskaltel Euskadi taldeko gizonak ere, lehen da biziko postuetan eusten dio bere buruari. Jonathan Lastraren atzetik, bigarren izan da, lehen da biziko itzulian, zertxo eta atzera egin du baina utziz eta Unai Iribarrere helmugatik orantxe bertan, berarekin batera, Julen Zubero, Luis Zubero handiaren semea, Julen Zubero ere ez daka mutxa, ja nahi izan ezkero, veteranoen mailan parte hartzeko aukera izango luke, baina txirrendulari profesionalekin ateratzea erabakitu Julen Zuberok, mendi bizikletan eta Marokon eta horrelako herrialdetan gaur egun puri-purian dauden zeharkaldietan parte hartu eta espezialista handia da gainera Julen Zubero, eta garai batean izan zen erakutsi nahi gordabil, Luis Zubero, Kastaldeko txirrendulari handi izandakoaren semea, Julen Zubero bizkaitarra. Unai Iribarren gurpilean. Buruan bien bitartean Jon Gomezek jarraitzen du. Jon Izagirre gero eta gertuago duelarik hori bai. Eta lehen, Jon Gomezek Jonathan Lastrari egin diona, gerta dakioke orain berari. Eta berak ere badaki hori. Lehen berak Jonathan Lastra izan du referentzia, orain bera da, Jon Izagirrek begitan hartu duen gizona, eta erreferentzi hori hor duelarik, Kofidi taldeko txirrendulariak burua lortu nahi du. Ez lasterketa erdian baizik eta lasterketa amaieran. Eta horretan, errepidean eta urtek ematen duten erresistentzia, eta bere burua ezagutzearen jakituria lagun izango ditu Kofidi taldeko txirrendulariak. Eguraldia zoragarria eta eguraldi hori are ederragoa egiten ari dira txirrendulariak euren izerdiarekin. Haze ziklokos goiza ari garen bizitzen, bederatziak ezkero, Horiako txirrindulari elkarteak antolatuta hemen Euskal Herriko txapelketa honetan. Iñaki Murua, 22 urteko altzoarra, ziklokosean lehen da bizikoz. Hor dabil barrutian sartuta, errepideko denboraldia prestatuz. Eta alduela, iazko postu honak gainditzeko intentzioarekin, iaz ez aurtengo denboraldian errepidean, Gipuzkoako erlojuaren kontrako txapelketan, 5. izan zen Iñaki Murua, 6. Zumaian, denboraldiko aurreneko proban, eta 9. seguran. Hoiek hobetu nahiko lituzke, aurten berarentzat urrengo urtean, hasiko den denboraldia, 5. izango du, Iñaki Murua altzoarrak. Eta une batetik bestera harrapatuko du, eta horretan jakitun da, Jon Gomez, Jon Izagirrek, bi txirrindulariak oraintxe egin dute bat. Beraz, halako lasaitasun bat hartuko zuen segurazki Jon Izagirrek, atzetik aurrera ibiltzea kontrako pausoan dantza egitea etzaio inori gustatzen, eta horretan aurretik txirrindulari asko zituela ibili behar izan du lehendabiziko itzulietan Jon Izagirrek, baina orain bakarra dauka aurretik eta haren gainean dago. Orain esfortzuari neurri hartu eta segurazki pentsatuko du, ea non egin liezaioken eraso Jon Gomezi ura menderatu eta iaz bezalaxe tituluaren jabetza beste bat etxera eramateko. Eta ez dakigu, txapela guztia denak euren jaiotetxean
Jose Ramon Izagirre berak zintzilikatuta izango dituen horma berean izango diren dena, baina Jose Ramonenak, Gorkarenak eta Jon Izagirreren txapelak kabitzeko hormak eta egongelak handia beharko du, bestela ez dira inon sartuko eta. Baina hori ikusi egin beharko da. Ez da komen izaten inoiz aurkaria gutxi estea. Are gutxiago Jon Gomezen moduko aurkariak, ziklokosa ondo ezagutzen dutenak, gaztetan ere tituluak lortuak. Eta erne, Jonathan Lastrak matxurak berriro ere aurrera egiteko indarra erakutsi baitu. Ez dabil aparte Caja Rural taldeko gizona. Buruan izan da aurreko bi itzulietan, eskuin onarekin pedalean arazoren bat izan du, hori tarteko atzeratu da, orduan hartu di aurre Jon Gomezek, baina berriro lasterketa burura gerturatzen ari da. Behar bada Jon Gomeze berak ere hanka zertxo bait altxe egingo zuen Jon Izagirre itxatsi zaiola ikusitakoan, Jon Izagirrek orain arte egindako esfortzu ere zertxo bait errekuperatu egin nahiko du, eta horrek segurazki errimoa moteltzea ekarri duenez, Jonathan Lastra gerturatu egin zaie. Bihurgunetik bihurgunera, sprint betean, Jon Gomez beti buruan, Jon Izagirre, kofidikoa haren gurpilean, eta Jonathan Lastra gain gainean. Behar badal itzulio amaitzerako, 3 txirrendulari elkarrekin izan daitezke buruan. Laugarren dator, Aitor Hernandez, eta orain burua hartu du Jon Izagirrek. Jarri da buruan Jon Izagirrek, berea da ekimena. Orain gainera beherako zatian abiatuko dira, erne irriste egin dior bizikletak, arriskatzen ari da Jon Izagirrek, aurrera egin nahi du. Hor bihurgune batean Jon Gomezek abilezia tekniko gehiago duela erakutsita aurre hartu dio, eskuinerako bihurgunean Jonathan Lastra gerturatzen ari zaie. Lasterketa zirraragarria, ikusgarria, atzeratuta eta ez dirudi dominen jokoan egon daitekenik Aitor Hernandezek. Gorakoan ez du aurrekoak adina indar erakutsi, beherakoan ezin du tarterik laburtu, eta horren beste zuluak gero eta ondixiago ari gara ikusten, lasterketa buruko hirukoa eta Aitor Hernandez gaurkorako favorito nagusietako bat zenarekiko. Une batetik bestera antolakuntzak esi artifizialak prestautako edo salto artifiziala prestautako gunera gerturatuko dira. Eta Jon Izagirre da lehendabiziko postuan berriro, Jon Gomez bere gurpilari itxesita ezkerrera bihurgune hartu, bizikletatik jaitsi, salto egin, bi olak pasa, berriro bizikleta gainera, eta errepidera atera dira, Jon Izagirre buruan delarik, eta berak pasatzeko intentzio du gainera, lehendabiziko postuan, lehendabizikoz, aurrena lasterketa buruan, Jon Izagirre, Jon Gomez gurpilean duela, eta hementxe gain gainean amore eman gabe Jonathan Lastra, Caja Rural taldeko txirrendularia, berriro gurpilean sartu nahi du. Eskuin eta ezker begirazez, gune zoragarria. Bikainak, irudiak benetan, bikainak. Jakin dezazu Euskal Herriko txapelketa hau eguerdiaz geroztik proba nagusian, streaming bitartez, ematen ari direla. Aitor Hernandez oraintxe pasada, Ermu txirrendule elkarteko kidea, baina ikusi duzu atzerapena zertxo eta handia dela, eta ez zaiola ikusten gainera Aitor Hernandezi, garai batean zuen pedalkolpe indartsu, eta ia mendera gaitzura, eta kosta behartzaiola, aurreko hirukoarekin bat egiten. Diego Ruiz Darkaute oraintxe pasada. Helmugatik, Pello Goikotxeak eutsi egiten dio bere postuari, lasterketa bikainari da burutzen, Pello Goikotxeak gogoan izan aurten Urdiainen, 3. postuan sailkatu zela 30 urteko ermuarra, eta gaur Euskal Herriko txapelketan ere, orezko postu bat nahi duela, albaldin badu behintzat aurreneko 5-6etan sailkatuta. Master mailako txirrendulariek ere tartekatzen dira, Julen Zubero hor aurrera eginda orain, Julen Zuberok atzean utzi du, Unai Iribar oraintxe pasada helmugatik, ez dago alde handirik, baina eskarmentu askoz ere jantziagoa dauka Julen Zuberok Unai Iribarrek, baina Unai Iribarrek lasterketaren bat edo beste egingo zuen ziklokrosean,
Orain urrengoa gure memoria mehesamarra da, baina asteasun behar bada junior mailako txirrendularia zenean, laugarren egindako postu izango du. Lasterketa buruan, nor baino nor gehiago, orpo-zorpo. Jon Gomez, Jon Izagirre, Jon Gomez. Elkar trukatuz, lehen da biziko postua. Orain Bizkaitarra da aurrena. Jonathan Lastra hirugarren, atzerago, Aitor Hernandez, makur eginda, bere ohiko estiloan. Errepidean bezalaxe, Jurreamendiko gainera gerturatzen, Jon Izagirre erne, Jon Izagirre zulotxoa zabaltzen ari da. Jon Izagirre aurrera egiteko intentzio dauka eta Jon Gomez gurpiletik atera egin du. 20 metroko tartea baino ez da izango, baina erne, Jon Gomez lehertu egin du Jon Izagirrek eta zuloa gero eta handiagoa da. Goiko baratzetan, ezkerretera bihurgune hartu, errepidean sartu, eta hor zulo hori handitu egin lezake Ormaiztegikoak. Aurrenekoa izanagatik, garaipena nahi du Jon Izagirrek. Eta lasterketa abiatu denetik, oraintxe izan du gertuen garaipen hori. Batetik, abiatutakoan baino gutxiago falta delako, eta bestetik, aurkariak menderatzen ari delako. Masterrentzat azkeneko itzulia da. Beraz hortxe dago jokoa. Baina lasterketa buruan gogoan izan, titulu nagusia jokoan eta Jon Izagirrek hartu duela lehendabiziko postua. Hartu eta ez duela gainera usteko asmorik, atzetik aurrerako lasterketa egiten ari da, oraingo honetan ere, Ormaiztegiko anaietan zaharrena, gazteena barkatu. Inigo Gomez da, hori da. Bikiak dira hauek, anaia bikia dira eta Inigo Gomez da hor lasterketa buruan Jon Izagirrerekin ari dena. Beraz, azalpena ezinbestekoa zen, eta estimatzen dugu, zuzenketa hori egin behar izana, ez baita Jon Inigo Gomez baizik. Eta azkeneko itzulian sartuta, master mailako lasterketan, Iñaki Karro da lehendabiziko postuan doana, eta 13 segunduko alde ateratzen dio Erlan Zuriarteri, 3. postuan Andoni Etxebarri izango litzateke. Iñaki Karro, beraz, 30 urteko masterretan garaipena lortzeko zorian izan daiteke. Haiek azkeneko itzulian sartu baitira, ez oraindik maila nagusiko txirrendulariak, haiek Jon Izagirre buruan Inigo Gomez, Inigo, 2. postuan delarik, eta Jonathan Lastra, 3. Beraz, barkatuko aldigute, anaia bikiak ez bereizi izana, eta Inigori guk izen aldatu eta Jon deitu izana. Baina dena etxean geldituko litzateke eta behar bada, barkazio ere errazago ailegatuko zaigu modu horretan. Inigo Gomez da, lasterketa zoragarria egiten ari dena. Berotu aldia hundi eman dio Inigo Gomezi, Jon Izagirrek. Inigo Gomez, Elorriaga, hortxe 2. postuari eutxinairik. Hauek garai batean bi anaia bikiak ibiltzen ziren, Jon eta Inigo. Orain Inigo jarraitzen du hor. Eta gaur maila oso erakutziz gainera. Abadinon ere 2. izan zen. Gaur oraingoz 2. postua, oraingoz bermatua dauka. Baina 3. da, Inigo bete egin du Jon Izagirrek eta Jonathan Lastrak ere aurre hartu dio. Beraz, errepideko bi profesionalak eta bihartik aurrera, biak taldekide izango direnak, Jon Izagirre eta Jonathan Lastra
aurrena eta bigarren oraintxe bertan Euskal Herriko txapelketa honetan. Inigo Gomez hirugarren. Baina atzerapen pixka batekin. Lasterketa bikainari gara ikusten. Eta ordu bete, lan laburra izanik ere, luz egiten dela ikusten ari gara esfortzua betekoa denean. Pentsa non atera den Jon Izagirre, eta non den oraintxe bertan. Lasterketa buru hartuta, bera eta bere taldekide izango duen lehiakideak kasu honetan. Jonathan Lastra, masterretan gogoan izan Iñaki Karro, izan daitekela garailea. Eta helmugatik pasatzen direnean, Jon Izagirreri, Jonathan Lastrari, 3 itzuli faltako zaizkie. Hementxe dira biak, Jonathan Lastrak hartu du burua, Jonathan Lastra pasako da, 3 itzuli Jon, lasterketa oso polita, iazkoaren antza handia du gainera, iaz ere, eta hor Inigo Gomez, hirugarren postuen eta gerturatzen ari da gainera. Aurreko bikoarentzat hor dago mehatxu oraindik Inigo Gomez, hirugarren postuan. Iaz zibaguenen, Jonathan Lastra ustekabeko gonbidatu izan zuten Izagirretarrek, eta beraien honen eman behar izan zuten Gorkak eta Jonek, harik eta erabat menderatu zuten arte. Baina podiunean leku izan zuen Jonathan Lastrak, eta gaur ere gauzak horrela amaitzen baldin badira, izango du Pablo Arzuagaren bigarren memorial honetan. Euskal Herriko txapelketa. 12 titulu jokoan. Hementxe Diego Ruiz aurkaute Kajarru altaldekoa. 3 itzuli Diego, 3 itzuli. 3 itzuli lasterketa amaitzeko. Buruan Jonathan Lastra, matxurak berriro ere. Jon Izagirreren gana gerturatu eta berea da ekimena. Hor Pello Goikotxea, 3 itzuli Pello. Baina 3 itzuli hemen, 20 minututik gorako lana da. Eta 20 minutu sufrikario batean, ez dira motzak egiten. Sufritu eta gozatzen Jonathan Lastra eta Jon Izagirre. Bia lasterketa buruan. Hori bai gerturatzen ari zaie Inigo Gomez. Eta ikusi dute, bihurgunera eskubiruntz hartu dutenean, Jonathan Lastrak eta Jon Izagirre ikusi dute, gainean dutela Inigo Gomez. Hor pasa dira helmugatik Julen Zubero eta Unai Iribar ere. Helmugatik pasatzerakoan hartu du burua, eta oraintxe eman dio erreleboa, esaterik baldin badago ziklokosean, oraintxe hartu dio aurrea Jon Izagirrek Jonathan Lastrari. Orain gutxi jakin dugu gainera, eta ez da aipatu nahiko genuken kontua, baina txirrendularitzarekin lotura estua zuen, gare batean Gurutze Gorrian ere 11 lasterketetan zerbitzu eta laguntza emandakoa izan zen, azken urte hauetan, itzulien bertan, antolakuntzako kideen laguntzaile lanetan ibiltzen zen, Javi Otero Tolosarra zendu berria dela. Gugan bego, Javi Otero, txirrendularitza munduan aski ezaguna, eta Saminean lagun dugu, familia osoa, eta gero ura omentzeko eta ura oroitzeko, podiunean saribanaketan minutuko isilunea egitea erabaki du Horiako txirrendularitza elkarteko antolakuntzak. Hor beraz albiste tamalgarria, Javi Otero, txirrendularitzarekin lotura handia zuen kidea zendu dela. Lasterketan, Jon Izagirre zulua egiten. Jon Izagirre gerrimua bizitu egin du. Eta amorrazioz pedalkatzen, esprintatzen ari da orain Jonathan Lastra atzean uzteko. Jonathan Lastra makur eginda, hortzak estututa.
sufrimentua erakusten ari da Jonathan Lastra. Ez dio ies egiten utzi nahi, urren urtean taldekide izango duen gizonari, gaur lehiakide baitira, gaur biak alabiek nahi baitute titulua. Eta oraintxe bertan erabaki da, Master 30 mailako titulua. Iñaki Karro Meabairentza da. Bera Euskal Herriko txapeldun, oraintxe helmugan zorionak Iñaki, beraz txapela bakarra gelditzen da erabakitzeke. Iñaki Karro, Euskal Herriko txapeldun, 30 urtetik gorako masterren artean. Ahalegin bizian jarraitzen du bien bitartean, ahalegin bizi-bizian, Jon Izagirrek jokozkan pautzi nahi du erabat, Jonathan Lastra, lanak aurreratu egin nahi ditu. Ez du azkeneko bi itzulietan, inolako arazorik nahi Jon Izagirrek. Baina ez du nola nahi amore emango Jonathan Lastrak. Eta hori bi edakite. Biak elkarren kontrario estu izan baitziren lehen urtean Euskal Herriko txapelketan, biek dute elkarren ezagutza. Oraintxe helmugan oinatz munduat ere, Master 30 mailako txirrendulariak euren lasterketa amaitzen ari dira. Iñaki Karrok lortu du garaipena. Eta garaipenaren bide horretan nolako ahalegin egiten ari den Jon Izagirre, baita Jonathan Lastrare, lasterketa zoragarri ari dira eskaintzen. Eta badakigu ez dagoela alderatzerik, baina egunotan eta segurazki zuetariko asko gainera gozatu dituzuen Wout van Aert, Tom Pidcock eta Mathieu van der Poelen antzeko norgehiagoka ari gara ikusten. Beste maila batekoa dena esan da, biztan da, baina estua. Aldaketez betea, lehen Jonathan Lastra ikusi dugu buruan, Inigo Gomez ere bai, eta orain Jon Izagirre. Belgikan jokatzen ari diren munduko kopako lasterketan antzera dabiltza, gero helmugan aurrena gehienetan, Wout van Aert nagusitzen ari baldin bada ere, baina zer da hori, zenbat zale ari den gerturatzen ziklokrosera, eta ez harritzekoa, horrelako goi mailako ikuskizunak, ez baitira sarri izaten, eta gaur oso lasterketa polita ari gara ikusten, hor sorbaldarekin ere nolako keinu egin behar izan duen, biurgene bat barrutik hartu nahi izan duelako, Jon Izagirrek. Arriskatzen ari da, bere jakituria guztia jokoan jartzen ari da, beherako bidean, Jurriamendiko egoitzan behera, helmugara bidean eta helmuga pasatakoan, bi itzuli, faltako zaizkie. Jonathan Lastra gainean, beti begibistan, beti mehatxua gainean, garondoan auspoa. Arriskuan non nahi du ziklokrosak. Norberak egin dezakeen akatzen batengatik, edo aurkaria, indartsuago eta teknikoki gehiago izan daitekelako. Hor dago, kirol zoragarri honen gako eta giltzarrietako bat. Errendimenduaren emaitza ez dela soilik fisikoa, baita teknikoa ere. Zutik jarri talduen lekuan, bere giharrak zukutzen, indarra alduen lekutik ateratzen Jon Izagirre. Aurpegia zorrotz, oraindik neguen egonagatik, gorputza sartuta, gero turrerako eta gehiago sartuko diren arren. Baina horrez dago, alper galtzeko bat ere kilorik. Hemen da helmugan Jon Izagirre. Esprintatzen hasi da dagoeneko, diferentzia alduen neurria meintzat. Haunditzeko intentzioarekin, bitzuli Jon! Bitzuli Jon! Eta hemen da, bitzuli Jonathan, bitzuli esprintatzen! Hortzak begibistan dituela Jonathan Lastra bigarren postuan. Eta hemen da hirugarrena ere, Inigo Gomez, bitzuli Inigo, bitzuli, lasterketa maitzeko. Karabana Serandio taldeko txirrendularia, ahalegin betean, egin du apustu gogorra, lasterketa buruan izan da une batzuetan. Baina bera baino gehiago ari dira izaten gaur, errepideko bi profesional handiak. Jon Izagirre eta Jonathan Lastra. Errepidean gora, Jon Izagirre, ez du atzera begiratzen, ez du ikusi nahi zer datorkion, berea eman nahi du.
beste inor aintzat hartu gabe. Bere buruarekin pakean amaitu nahi du, berak duen guztia, xaututa, gorputza birrinduko badu ere, txikituta uzten baitu, ziklokrosak ordubeteko ahalegin bete-beteko egin eta gero. Baina hor izan lezake saria, iaz bezalaxe. Ibaguenen lortutako txapelak, beste bat izan lezake aurten Tolosan. Hor ikusi du, eskubiruntz bihurgune hartu du, eta hor ikusi du, aurreko itzulian bezalaxe, eta ia erreferentzia berarekin, segundu gutxi batzuetako, dozena erdira ailegatzen den distantziarekin duela atzean, bi itzuli Pello Goikotxea Euskaltel Euskadi taldeko txirrindularia, hortxe pasada helmugatik, eta hor jarraitzen dute leia bizian bi txirrindulari horiek. Jurrea mendik gainean da, baratza inguru horretan. Tarteak txikiak. Lasterketa lehiatua, ikusgarria. Eta bere maila ematen. Zer den kastako txirrindulari izatea, zer den berezkoa izatea. Ia bat ere prestaketari gabe, soilik errepidean neke batzuk pilatuta, nolako maila ematen ari den Joni Izagirre, eta arekin batera baita Jonathan Lastrere, gaur ziklokrosean Euskal Herriko txapelketan. Garai bateko ohitura izaten zen, errepidean ibilitako txirrindulariak ere aldian behin ziklokrosean korritzea, hori egiten zuten bere garaian bestea beste, Fede Etxabe handiak, edo Joki Mujikak eta beste hainbat gizonek, gaztetan ziklokosa ezagutu eta ikasitakoek gero profesionaletan ere batzuetan jokoan jartzen zuten, eta filosofia horri jarraikiz, aurten hemen Euskal Herriko txapelketara gerturatu dira Joni Izagirre eta Jonathan Lastra, Unai Iribar eta Pello Goikotxearekin batera, eta ikuskizun paregabe ari dira ematen. Jendearen gustagarri, zaleen gozagarri, gaurko lasterketa. Zuloa haunditu egin du, esportzu hori hobeto eusten ari zaio Joni Izagirre. Orain bai begiratu du non den Jonathan Lastra, eta ez du begibistan ikusi. Zuloa orain bai haunditu egin du Joni Izagirrek. Eta helmugatik pasatzean azkeneko itzulian sartuko da. Garaipena lehen baino gertuago du. Baina ez dago ezer erabakita. Gogoan izan hirugarrengo itzulian Jonathan Lastra buruan zenean, matxuratxo bat, arazo bat izan du. Oina pedalean trabatu, gelditu egin behar izan du, bizikletatik jaitsi, eta han atzerapena pilatu arren, gero buruarekin bat egin, eta lasterketa buruan errelebo ematen ere ikusi dugu, 29 urteko bilbotarra. Pixka bat arnasari buelta mandakoan ordea, Joni Izagirrek berriro beste eraso bat jotzea erabaki du. Eta ari esker da oraintxe bertan lasterketa buruan. Txirrendulariak doblatu eta doblatu ari da gainera, baina doblautako txirrendulariak atzetik zer datorkien jakitun baztertu eta bidea libre uzten diete eura baino gehiago diren txirrendulariei. Ez dezatela behintzat, inork enbarazu egin izanaren aitzakiarik izan, hain titulu garrantzitsua jokoan dagoen honetan. Euskal Herriko txapelketa Pablo Arzuagaren bigarren oroimenezkoan. Urte batzuetan ziklokosetik erabat aldenduta egon zen Joni Izagirre, junior mailan egin zuen, eta junior mailan munduko txapelketa bat korritu ere bai, Gorka bere anaiak bezalaxe. Gorkak Ponxaton, bat behintzat, eta Zedanen Herberetan 2006an Joni Izagirrek. Azken urte hauetan maila txukuna emanagatik ez dute inoiz euren helburuen artean kokatu munduko txapelketan parte hartzea. Euren helburua prestaketa baino ez da, errepiderako prestatzea.
Eta hauek helburu handiak dituzte. Jon Izagirre azken urte hauetan badakizue Euskal Herriko itzuliaren leia bete-betean izan dela, eta ez leian ibili bakarrik, garaipenak, podiunak, etapa garaipenak denetarik izan duela Euskal Herrian astebeteko itzulietan. Pello Bilbaorekin batera dagoen espezialistarik handienetarikoa Izaki. Eta 3 itzuli handietan etapa garaipena duen bakanetakoa Euskal Herrian eta bakanetakoa txirrindularitzaren historia luzean. Gaur ziklokorsean, garaipenaren bila, Tolosan, Euskal Herriko txapelketan. Berriro ere beherako bide hartuta, eta antolakuntzak ziurtatu beharko digu, baina Jon Izagirre helmugatik pasatzen denean, azkeneko itzulia izango du. Azkeneko itzulian sartzear, Kofidi taldeko Ormaiztegiarra. Jurramendiko magalean bera, errepidea begibistan duela, sigisaga bihurgune batzuk, oztopo artifizialak gainditu, eta berehala da berriro errepidean, garaipena usaitzen ari da Jon Izagirre. Bizikleta gainean berriro, errepidean sartu da, eta orain ikusiko du, azken itzulietan ikusi nahi izan duena. Azkeneko itzulian sartuko dela Jon Izagirre sprint bete-betean. Azken itzulia Jon, azken itzulia. Garaipena arnasten eta usaitzen ari da. Erreferentziak asko handitu ditu. Zuloa nabarmen hasi da. Jonathan Lastra egin albetean dator, baina lehen baino askoz ere atzerago. Ja ez du ikusi ere egiten, erreferentzia galdu du, 29 urteko bilbotarrak, eta horren bestez azkeneko itzuli honetan, ezingo luke inundik inora ere seguraski harrapatu. Jonathan Lastra azkeneko itzulia, aurten ere podiunean, baina garaipenak iskin egin liezaioke, eta iazko kontrario berberak menderatuta. Iaz Gorkak ere hautsi zuen, gaur Gorka ez da hemen, baina Jon Izagirrek menderatuko du Jonathan Lastra. Inigo Gomez, 3. postuan, hori izango litzateke podiuna. Hor pasada orain helmugatik, Gorka Sorarrain, lehen aipatu dugun gizona. Lehen saskibaloian ibili eta aurten errepideko lehendabiziko denboraldia osatu duenean, jende asko eta asko, harri eta zur utzi duen txirrendularia. Besteak beste 2 garaipen, eta goi mailako beste proba batzuetan aurreneko 10etan behin baino gehiagotan sailkatuta. Jon Izagirre azkeneko ahaleginetan, 7 minutu inguru gelditzen zaizkio. 2. urtez jarraian Euskal Herriko txapelketa etxera eramateko. Txapela buruan duela itzuliko da. Izagirretarren enborrak emaitzak emaiten jarraitzen du. Ezpalonak atera dira Jose Ramonen gorputzetik. Gorka eta Jon aita izan zela eta semeak badira. Azken urteetan beste Euskal Herriko txapeldunak. Ziklokrosean ez dira aitaren parera llegatu. Aita Jose Ramon 3 aldiz izan zen Espainiako txapeldun, 2 profesionaletan, beste behin afizionatu mailan. Eta munduko txapelketetan ere, 5-6 aldiz behintzat izan zen Jose Ramon Izagirre. Errepidean ordea ez dago kolorerik. Munduko onenetarikoak izatera ailegatu baitira Izagirretarrak. Bereziki Jon. Eta Gorka hor dabil, Movistar taldean beste urtebetez. Kofidin izango da, oraintxe bezalaxe, bihar hasiko den urtean Jon Izagirre. Jurreamendi gainean, baratzgunea zeharkatu, bizi bihurgunetan. Eta honen bestez ez daka askorik arriskatu beharrik. Seguru da, matxurarik ezean Jon Izagirre. Ondo hartu dio neurria bere buruari. Ondo neurtu ditu aurkarien indarrak ere. Eta atxeden hartu behar zuen garaian atxedena. Erritmoa bizitu behartzenean bizitzeko indarra
izan du, eta horren guztiaren lekuko orain lehen da biziko posturi. Kontrol gunetik pasada, bizikleta aldatu beharrik ez du inork ere izan, horrek erakusten du zeintzu izan diren gaurko barruti honen ezaugarriak, zikokos barruti azkar eta teknikoa, ikusgarria, ia lokatzik gabea, eta bizikletak garbi hasi eta amaitu. Ez da bat ere arriskutsua, eta gonbite erraza egiten die horrelako zirkuitoak, errepideko eskarmentu handirik gabeko txirrindulari ere barrutietara gerturatzeko. Jonathan Lastra bigarren postuari eusten, baina honen beste segura eski amore eman da. Jakitun, Jon Izagirre urrun duela, ez baitu ikusi ere egiten. Eta erreferentzia izan da ere zail, orduan ere ezin izan dio eutxi Jon Izagirreri, orain erreferentziari gabe, eta atzetik ere aparteko mehatxurik ez duelarik, segurazki konforme bigarren postua lortuta Jonathan Lastra. Iurramendi gainean lanik zailenak eginda aurki beruntzako bidea abiatuko du Jon Izagirrek, eta Bizpahiru minutu barru izango da hemen helmuga puntuan Euskal Herriko bigarren urtez jarraian txapela eta titulua ospatzen. Jendeare gerturatu da argazkilariak, eta txalozarta eta animo iu artean helmugartuko da segurazki Jon Izagirre. Urtea ezin hobeto amaitzen duelarik alde ederreko grazia, urtea titulu batekin Euskal Herriko txapeldun izan da, iaia jolasera etorri eta etxera garaipenak berarekin duen gozotasuna dastatuta joan da. Zaleak, familiakoak, kideak, denak ere inguruan dituelari gainera, areta gustagarriago da modu horretan lortutako garaipena. Jonathan Lastra bigarren postuan eta Iñigo Gómez hirugarren. Orain dilanean, baina lehen baino patxadatxuago, begiratu ere, zertxo bait erlaxatu egin zaio Jon Izagirreri. Biurgunetik biurgunera, ez du lehen jotzen zuen esprintaren beharrik ikusten, eta premiarik ezean zertxo bait lasaiago. Berakoan ere askorik arriskatu gabe, biurgunea txukun eta lasain, asko kertu gabe hartuz. Aurki titulua zain izango duela jakitun. Hemen da, Jon Izagirre. Ja seguru, lasai. Aurpegi ere lasaitu zaio, ez dauka lehengo tensio eta konzentraziorik. Abiatu da gainbera, jendearen txalozart artean, mundu guztia dagoeneko garaipena ospatuz, eta bera hori dastatzen ari da. Haze gozamena, hainbeste sufrimenturen ondoren, ordubeteko tensio handiko lana, tensioa eta esfortzua. Baina profesionaltasuna eredu hartuta, haze lasterketa burutu duen Jon Izagirrek beste behin. Jonathan Lastra oraindik ez da goitipera abiatu, bien artean alde handi xamarra izango da, baina segunduak segundo, hemen tituluak eta postuak dira gaur garrantzitsuak, batak urrea besteak zilarra, eta Iñigo Gómezek brontze izango du. Une batetik bestera izango da Jon Izagirre helmugan, ja barrutiko azkeneko metroak egiten ari da, goruntza begiratu du, ez du ikusi ere egin Jonathan Lastra, badaki patxada zartzeko moduan dela, eta segurazki lehen ez bezala orain, bide bazterrera begiratu eta ezagunak eta ikusten dituelarik, iaia haiek agurtzeko moduan ere bada. Oraintxe hor, oztopo artifizialak gaindituz, lasai, presari gabe, berriro bizikleta gainera, eta hementxe azkeneko zuzengunean oraintxe sartuko da txirrindulari haundi hau. Errepidean haundiek egindakoa, eta ziklokosean jendea agurtuz, Euskal Herriko txapelketan, bigarren urtez jarraian, txapeldun Jon Izagirre! Pozik Gaur Maizegiarra, eta pozik hemen gerturatu diren zaleak ere, pozik antolakuntza, badu bai ziklokosak gaur zer ospatua. Urte amaierarekin batera, bikainak izan baitira, Euskal Herriko txapelketa lehian izan duten,
lasterketa guztiak. Hemen Iñaki Muruare 22 urteko altzoarra. Eta bigarren, Jonathan Lastra, lasterketa bikainak, Kaja Ruralekin bere azkeneko lasterketan. Eta hemen bikain, hirugarren apodiunean, Inigo Gomez, zorionak Inigo. Estu hartu ditu zenbaitunetan, errepidetik gaur barrutietara sartu diren aurretik izan dituen bi profesional handiak, baina amore eman behar izan du. Hori bai, beste batzuetan ez bezera, esate baterako, Aitor Hernandez menderatu egin du, eta bere baitarako hori, bada lorpena, Aitor Hernandezek aurten 5 garaipen lortu baitzituen, Inigo Gomez garaipenik gabe zegoen, eta gaur Inigo Gomezek Aitor Hernandez menderatzea, ez pentsa huntzaren gauerdiko ez zulatenik, bada bere barrurako behintzat, pozarren egoteko motiboa. Aurk izango da laugarren postuan, Aitor Hernandez, baina ikusten duzue hasiera batean, txiki ziren zuloak, nabarmen handitu direla, eta ordubeteko esfortzuaren ondoren, bakoitzak duen kirol maila eta trebezia teknikoa jokoan jarri ostean aldeak nabarmen handitzen direla. Oztu gabe elastiko eskeda Jon Izagirre, gorputzari buelta emanaz, arnasa hartu, hor helmugan, Aitor Hernandez veteranoa, urtarrilaren 24an, 51 urte egingo ditu Aitor Hernandezek, eta oraindik hor dabil. Eta mentxe, Gorka Sorarrain ere, ziklokrosean errepidean bezala egindako debutean. 25 urterekin ezagutu du txirrendulari horrek bizikleta, eta zen maila ematen ari den. Batzuek diotenez gainera, hurrengo urtean behar bada profesionaletan izan omen daiteke Gorka Sorarrain. Honen bestez titulu guztiak erabakita, gogoan izan, Master 30etan Iñaki Karrok lortu duela titulua. Eta profesional eta 23 urte zazpikoetan, Jon Izagirre, Jonathan Lastra eta Inigo Gomez izan direla lehendabiziko 3 postuetan. Beste tituluak, Master mailako 40 urtetik gorako txirrendularietan Oskar González Txipik, Xavier Mendieraz 50-60koetan, kadete gizonezkoetan Iker Kolmenero, emakumezko kadetetan Naia Garzia, emakumezko elite mailan Olatz Odriozola, juniorretan Nai Arana, eta Odei Muñoz junior gizonezkoetan. Hoiek dira, gaur hemen Tolosan jokoan izan diren Euskal Herriko txapelketetan titulo nagusia eskuratu duten neska mutilak. Zorionak denei, zorionak parte hartzailei, zorionak antolakuntzari, eskerrona zalei nola ez gerturatzeagatik, ziklokrosak egun biribila bizi izan du, edo bizitzen ari da, hemen Tolosan. Aurkik podiona izango dugu. Hemen Unai Iribar ere, beha jondei ala Unai. Antolakuntzari bere ahalegina eskertzera etorri eta lasterketa berotu handia hartuta, baina lasterketa polita egin dute Euskaltel Euskadi taldeko bi txirrendulariek. Bai Pello Goikotxeak eta baita Unai Iribarrek ere. Eskertu egin behar zaila ahalegina, beraiei jarraituz, segurazki hoi baino jende geixiago ere gerturatuko zen gaur barruti honetara, eta ziklokrosak neurri guztiak behar ditu, baldin eta gora egingo baldin badu. Barruti erakargarriak, parte hartzaile ezagunak, espezialista bikainak, eta lasterketa estu eta lehiatuak. Hori izan daiteke, Euskal Ziklokrosa lehengo lekura, mereziko lukeen lekura itzultzeko moduetako bat. Gaurkoak bezalakoak asko errepikatzen baldin badira, zalantzarik ez izan, ziklokrosa gustagarria izanik berriro gora egiteko moduan izan daitekela. Goiz paregabea, hemen bizi eta gozatu duguna,
Pablo Arzuagaren bigarren memoriala, Euskal Herriko txapelketa. Ez da garai bateko munduko txapelketa, 1960 eta 81 gertatu zen moduan, baina bai gustagarria. Hainbeste jende, hainbeste neskamotil, partiditza oparoa, eta jende eman ugaria izatea ziklokroseko lasterketa batean. Hor daude, errepideko izarrak Jonathan Lastra, Jon Izagirre, umez inguratuta, ilusioz begiratzen dieten umeak, behar bada egunen batean, eurak ere bizikleta gainean izango diren ametsetan. Lasterketa amaitzearekin batera, gogoan izan, sari banaketa izango dugula, eta sari banaketan izango dugu gogoan Javi Otero txirrindularitzarekin lotura handia zuen eta zendu berri den Tolosarra. Laskurain ikastora aurre honetan izango da, sari banaketa luzea, 12 titulu, egon baitira jokoan. Eta haie guztiak banatuko ditugu, behin lasterketa amaitu eta antolakuntzak erabakitzen duenean. Oraindik txirrindulari batzuk falta dira. Lasterketa gogoan izan, streaming bitartez ere eman dugula, eta Akon Mediak lan bikaina egin duela. Arazo tekniko asko izan dute gainerako goizean, fibra kable bat eten eginda, eta hori dela eta ezin izan dira lasterketa guztiak streaming bitartez zuzenean eman, baina proba nagusia bai eman da, eta zeuden baliabide teknikoekin bikain eman ere. Beraz, Akon Mediari eskerrak antolakuntzarekin izan duen borondatea, eta sarearen bitartez mundu osora Euskal Herriko txapelketa zabaltzeko egindako ahaleginagatik. Hor da, Jon Izagirre begibistan, oraindik berotuari erabat buelta eman gabe, eta jende agurtzen argazki eta sinadura badu estimazioa. Jon Izagirre, aurten ere Euskal Herriko txapelketa irabazi duen txirrindulariak. Une batetik bestera, helmugaratuko da azken txirrendularia, eta gero lekuz aldatu eta orduan ekingo diogu sari banaketari.